Gaixo lagunok, hemen gaude, berriz, Larraungo baiara, eta gaur Aldazen. Eta Aldaz, gutxi gora bera, 130 izanle ditu. Eta orain, Eliza goaz. Parrokian gaude, eharra, berria. Bueno, berria. Ni esortzi ere eta 29, nire sortzi eta bederatzian, eraiki zuten gure Juan Martinareko fundadoreak zituzten, bai, Elize Derrau, gero hemengo konbentua eta baita ere Lekunberriko konbentua. Iturri Derrau ere bai, eta han atzean eskolak, eta errenteri, bueno, fabrikak eta, bueno, 29an, 200 urtea. Behatzi urte, zortzi urte barru. Berren urte, erizek. Hala. Adarki. En el año 1829 esta iglesia edificaron los señores de don Juan Francisco y licenciado don Juan Martín de Juan Martiñena, hermanos, y coadyuvaron don José María Huizi con 20.000 reales y el señor Eraso con 6.000. Berez emezortziaren mendekoa da, eta Eliz zaharretik ekarri zen. Eta hementxe, baino baditu elementu zahar batzuk. Emezortziaren mendeko retablo barroko bat da, San Martin, hau, zean, hor sarrailua eta jauna agerian jartzeko erabiltzen zen horren gainean San Martin bere kapa moztuz eta hotzak zegoen pobre bati emanez. Eta San Martinen imagina 16. mendekoa da, renazentista. Zara. Gero ere ditugu San Fermin, hori 18. mendekoa, eta San Juan bataiatzailea. Imaginarik, esan genezake, baliotsuena, hemen eta 16. mendekoa baita. Gero goizen, baditugu, Jesus gurutzean eta Maria eta Juan, baina gero biak gotara, beste bi momentu nekaldikoak Gertuagotik ikusiko ditugu, bat da Ecce Homo esaten zaiona, hau da Pilatosek Jesus aurkeztu zuenean, sekuleko jipoia eman ondoren, eta bestetik Jesus zigortkatua, hor agertzen da baita ere. Orduan bi imagina horiek, hemen ikusten da, San Juan bataiatzailean dotorea da, San Martin eta San Fermin horiek dauzkagu hemen, eta behian imagina modernoak, alde batetik San Jose, aurtengoan bere urte ospatzen ari gara, eta bestean Errosarioko Ama Virgina, Santo Domingo Guzmangoarekin. Eta ez dakit zein den, eta Santa Rosa izango da Limakoa, Perukoa, Limako Santa Rosa bestaldetik, eta Santo Domingo, bi Santu Dominikar, Dominikoak. Bataio pontea ere erdiarokoa da, aspaldikoa oso baliotsua. Eliztarren ikuspegitik aldaretik ezkerretara arkitzen dugu Jesusen bihotzaren erretabloa. Erretabloa 17. mendekoa, baino Jesusen bihotzaren imagina modernoa. Eta gero Ama Virgina sortzez garbiaren beste erretablo bat, hau modernoa nonbait. Kalbarioak eta agertzen dira, paitetan, oso politek, eta atzean dugu jesuiten etxe batetik ekarritako seminariotik hori da, zea oso politika, Regina Societatis Jesu. Horrean egoten zen Ama Virgina, eta hori da, Ama Virgina, hori da, handago. Eta hemen agertzen dira santu jesuitak. Behintzat lehengo zarrak, hor ditugu San Inazio, gure San Inazio eta gure San Francisco Xavier aurrenekoak, baino hor gero daude Belarmino eta zea guztioik santu guztiaiek, ezta hasierako santu jesuita guztik. Eta baita ere Lurdesko Ama Virgina hementxe daukagu. Sakristin badago Ameriketatik ekarritako mueble edar bat, quebracho egurrekoa.
Eta badago erretablo oso polite, baita ere, San Jose, Ama Virginia Carmengoa, Dolorosa, Ama Virginia Zeruetara jasoa, Ama Virginia Jesus Urtsoarekin, eta gero azken urtetako argazkiak. Sotil eta bere monagiloekin, Sotil gazte-gaztea, ikusi dezakegu, evoluzioa, urteek aurrera dizte. Eta, bai, Santa Teresa Lisiuzkoa, Jesus Urtsoarena, eta garai bateko Jesusen bihotzaren konfradiko pendoia. Gero hemen San Jose eta Ama Virginaren eta Jesusen bihotzak, sakristin ditugu, oso sakristi ornitua baitere. Oso polite dago, eta 4 evangelistak ere ditugu. Mateo, Marcos, Lukas eta Juan. Hau hemengo apezetxea da, dotorea, mendin, ardik, hoixe. Ze polita. Hemen aldatzen gauz bat oso ongi intzuten, gauz asko, baina gauz bat oso ongi. Eta da, eliz berria eraiki zela, haundigoa, esan genezake herrin bertan, hau mendin baitago, honeaino etorri beharra dago, eta orduan bentaja handia izan zen, baino lehengo zarra bota gabe, lehengo zarra mantenduz, eta azken finean hartzen gera hauek izugarrizko altxorrak direla. 13. mendeko eliza. Orain gelditu da pixkoat bertan kanposantua dagola, eta bai erdi ermita baliz bezala, baina hau izan du da mende askotan aldazko eliz parrokiala. Eta bueno, hoxe ikusiko dugu 13. mendekoa eta altxor handi bat da. Bai, hau erdiaroko batea daukagu. Hemen ikusten dira garai hartan egiten ziren imaginatxoak. Olako munstroak eta. Bueno, hemen hori, garai batean hemen retablo bat zen. Eta burutzea, baita nahiko zarra. Kendu bendu, dana, retabloa, eta lan handia ez zuten argia ateatzeko. Auzolanetan nahitu ziren, oso lan handia ez zuten. Eta benetan, zoragarria, argia. Eta baita ere, sagrarioa, hemen goazen, eta zegoen museoan, eta museotik ikaren du, sagrarioa. Bitxia, korua, 2 pisukin, dana egurrezkoa, ederra. Eta horra zien baita ere sakristia armatu, tipo armarioa, oida sakristia. Baita ere, sagrario oso bariosoa ez dakizte mendekoa da. Gero, Santa Ingrazia, romanista uste dela, eta Santa Lucia, ja, Toskoen edo herritarren imagineria oso. Eta San Isidro, baserritar eta nekazarien zaindaria. Txapelakin, beste gauza. Txapelakin. Martin Luxe, txapelakin. Earki. Bai, garai batean, ate hortatik sartzen zen ondoan zegoen Santa Luziari dedikatutako ermite batea. Detaile polit bat, Moises agertzen zaigu saskitxoan, gero Nilo ibaira bota zutelarik. Eta detaile erromanikoz betea dago, Elizau. Kanposantuan besteak beste badago panteoi bat apezentzako. Estola eta bonetea bertan daudela. Edo Zakarias eta olako apezak hemen daude. Atsedenean, beren gorpuk behintzat, azken pizturaren esperoan, eta beren alde, aldazko hildako guztien alde, erresponsoa errezatuko dugu. Cristo
eleison, Kyrie eleison, Pater noster. Eta aldatzek ere badu komentua. Pensa, 3 eliz baditugu hemen aldatzen, gauza eharra da. Eta hemen Agustindarrak daudenez, badokate bere elizatxoa. Eta hemen meza egoten da egunero. Aldatzortan privilegiatua da baita ere. Baditugu Bilbon erretago nagusia, San Agustin, erdin, bertako titulara, Santa Monika, bere amazena, Agustindarrak izateekin, San Jose, Trinidadea, Jesusen bihotza, eta Ama Virginaren bihotza. Eta hemen, eliztaren aldetik ezkerretara badago aldaretxo bat, eta bertan ditugu goian Santo Tomas Villanuevakoa. Hemen Santa Rita, erdin konsolazioko Ama Virgina, eta San Nicola di Tolentino bestaldean. Santu Agustindarrak azken finean, hemengo familiko santuk hor zeak, klausura dago, horren atzean, eta hemen, beste albo batean, Jesus, Ama Virginia eta San Juan, eta baditugu bertako fundatzaileak. Don José María de Juan Martillena, natural de San Sebastián, oriundo de Aldatz, caballero de la Orden de San Gregorio Magno, ingeniero civil, fundador de este convento y franciscanas de Lecumberri, defensor y protector de la prensa católica y de los institutos religiosos de ambos sexos, bienhechor de este pueblo, amparador de huérfanos y padre de los pobres, en San Juan de Luz, el 1 de febrero de 1895, Iparralde Nilzan, a los 73 años. Hoxe da pixkoat hemen kontatzen da. Eta Pio Amargarrenak eman zion la cruz pro ecclesia et pontifice, digna emuladora, hori bere emazteari. Su esposa doña Juana José de Juan Martillena y Noguera, natural de Aldatz, condecorada por su santidad Pío X con la cruz pro ecclesia et pontifice, digna emuladora de su esposo en Aldatz, el 28 de agosto, hain zuzen ere, San Agustinen egunean, de 1907. Eta hemen bestea, Juan Martín de Juan Martillena y doña Ignacia Fernández de Otañez, consortes. Isidoro Juan Martillena y su esposa doña Francisca Paula Juan Martillena, oidanak. Hemen azken finean, procedentes del cementerio de Bayona los 2 primeros y del de Rentería los demás. Hoxe da hemen atsedenean daudenak. Agur laguno! Beste herriak arte. Beste herri bat bisitatu arte. Hor? Aio, aldatz ezagutuko dugu.